ondo, elite mailako Euskadiko txapelduna, zorionak lasterketa polita taldearena, ez? Eskerrik asko bai, politxa izan da, gogorra, saia, apurtzia ezin izan da, saiatu ba, baina, bueno, azkenean bastante laua esan karreria eta ezin izan da apurtu, eta, bueno, azkenean, bugaeran, esprinian. Estrategiarako aukera gutxi, beraz. Bai, hori ez dutena saiatu ba, baina ez da egon aukerai, gero ba, geratzen zan aldapan pixkatzakatu, jendeak geratzen, baina hori estrategia gutxi. Elite mailako txapeldun izan da, suposatzen dut, posi izango zarela. Bai, hombre, claro, posi nagoela. Hemendik aurrera, zelburu planteatzen dituz, horrelako lasterketak pixkanak agertzen joango dira, eta zuen taldeari aukera emango diote. Bai, bueno, jarraituko lanian, ez, danon artian, gaur bezala, eta berzeat, disfrutatzen jarraitu, eta hori. Sorte. Eskerrik asko.